Behin batean, Katalunian, Montblanceko herriskan, izugarrizko herensuge erraldoi bat bizi zen, erresuma behin eta berriz erasotu egiten zuena. Hango biztanleak beldurturik bizi ziren. Azken batean, herensugearen aurka borrokatu zuten hainbat zaldunek bidean heriotza aurkitu zuten. Hortaz, herritarrek eraso hauek ekiditeko, egunero herensugeari pertsona bat ematea erabaki zuten. Honek jantzezan eta horrela kalte handiagorik egon ez zedin. Goizero, herriko plazan zozketa burutzen zuten eta hautatutako pertsona herensugearen lezera eraman ohi. Egun batean, printzesaren izena atera zen eta erregeak jakitean etxita, lur jota, bere altxor guztiaren truke, printzesa libratuko zuela uste izan zuen. Baina legea berdintzen guztiontzat, eta besteak bezala, printzesa herensugearen kobazuloraino lagundu zuten. Han geratu zen neskatxa gaixua ikaragarri beldurtuta. Herensugea, printzesa erasotzera zihoan unean, Sant Jordi agertu zen bere zaldi zuriaren gainean, eta herensugearen bihotzean ezpata sartuz, hil egin zuen printzesa aske utziz. Orduan, isuritako odoretik arrosa gorri landare zoragarri bat jaio zen. Printzesa zeharo maite mindu egin zen, eta erregeak bere alabarekin ezkontza baimendu ondoren, Sant Jordik ezetz esan zion. Erasopean, bizi ziren beste herriak ere laguntzen jarraitu behar zituelako. Aldiz, arrosa bat hartu eta printzesari oparitu zion, honela esanez. Zuretzat, printzesa, maitasunaren eta askatasunaren arrosa gorria. Ondoren, Sant Jordi, bere zaldi zuriaren gainean zamalkatzen, mendiartean desagertu zen.